Guillermo Zubiaga futbol amerikar talde bati promozioa egiteko komiki batetan ari da lanean. Barakaldon jaio eta Laukin izen hasi zen komikia egile honek 10 urte daramatza New Yorken eta besteak beste Marvel komiki etxe ospetsuarentzat egin du lan. Bere lehenengo lanetan marrazkien atzekaldeak marrazten zituen eta hor arrasto euskaldunak usten joan zen. X-Force komikian esaterako negu gorriak taldearen poster bat, Euskal Herriko EH letrak edo kaixo hitza betirako geratu dira superheroi amerikarren orrialdeetan. Bere denbora librean komikilari bizkaitarrak bere superheroia propioa sortu du, Johannes the Basque Whaler. Ipar Ameriketan balea harrapatzera joaten ziren euskal arrantzelen inguruko komikia da. Baleena bultzatu beharreko euskal genero bat dela dio. Nik uste dut euskal balestalen historioa edo gaia adierazi nahi du euskal genero, berdetako genero bat, parekatu genezakena Ameriketetan dagoen kauboien generoekin, westerra azken finean. Guillermo Zubiagak apirilean New Yorken komikien industriak egingo duen azokarik garrantzitsuenean aurkeztuko du Johannes. Euskadin ere kaleratu nahi du, komikia jatorriz euskeraz idatzita baitago. Eso es lo que van. Claro. O sea, en el mundo del cómic hay 3 factores de los que nunca se puede